pila bat jaso ditugu, eta azkeneko hilabetetan, eta horien lana izan da, txukundu, antolatu, eta pixka forma ematea. Forma emateko momentun argi gelditu zen, 3 gai estrella edo 3 zehar lerro atera dela. Ahozkotasuna alde batetik, etorri berriak, eta udalbarruko plana. Udalbarruko plana beha ez da espresuki planutan landu, bino bai behin bilotan atera dela, azken bine udalak bere irizpidik jarri dutela martxan, bere eragina badula herriko arlo guztitan, garrantzitsua da egitasmo bat, dakagun egitasmo horrei garrantzia ematea. Atzeko zaurra egitaz, etorri berriei dagokionez, azkeneko urtean, nabarmena izan da oihartzunen etorri berrien etorrera berria. Geldiune bat egon ziteke, eta orokorrin herri askotan ala gertatu da, frenatua dola ematen du, bino oihartzunen ez. Oihartzunen ikustut azkeneko hilabetetan etorri berrien etorrera ez dut esango gehitu, bino nabarmendu bai inda. Eta garrantzitsua da, momentu enten etortzen nahi dian herritar berri joikin lanketa berezi egitea eta egitasmo berezi bat martxan jartzen. Eta ahozkotasunei dagokionez, arlo gehienetan atera da gaina. Arlo gehienetan aipatu da euskara normalizatzeko lan horretan garrantzi berezi eman zaiola estandarrai, euskara batua jalgeia. Binon, horrek ekarri digu beste onurak ekarri dizkigu zabaltzeko prozesu horretan, binon, eguneroko bizitzarako freskotasuna alta zaio horre. Eta freskotasuna, ahozkotasunak gure herriko hizkerak ematen dugu. Horrek ematen nahi dugu aukera, eozin egoeratan, eozinekin euskara zaitzeko. Kasura jartzatik, gaztiak. Gaztiantzako, hizkuntza estandar batu formal hori askotan ez da, guztiz balia garria. Berdelako beste saltsa bat, eta beste saltsa bat gure herriko hizkerak gara. Eta hori da, landu beharrekoa, eta aldatu bezala, arlo gehienetan. Batez ere hizkuntzan, eta gaztiari dagokionez, beste arlotan nabarmen.